Neptuno. Neptuno eguzki sistemako 8. planeta da. Oso bero gutxi jasaten du eguzkiarengatik oso urrun dagoelako. Eguzkitik Neptunora 4.497 milioi kilometro daude. Neptuno planeta handienetariko bat da. Bere diametroa 58.400 kilometrokoa da. Lurrarekin konparatua, Lurra oso txikia da. Ilargiak ditu, 6 dira ezagunenak. Neptuno eraztunak ditu. Hidrogenoz eta helioz osatuta dago. 53 grado da bere temperatura arrunta.